ingurun gertatzen dana salatu nahi baldin bagendun ere, ba hemen ikustea, aragita hobeiekin hartzaileek eta mota guztietako baserritarrak, ba eguztet zoriontzeko modu, moduko zerbait dela, eta inberdinen, bueno, eredu uste dut, aurrea behidare, ba, inbarra daun lan dinamika, ez? Alkarrekin lan itea konbeni zaiulako, eta alkar babestea. Disparatzen nahi zaizkiun bitarten, eta gaur salatu nahi genduna zen, ba, indeun ibilbide honekin, pasatu behar distribuzio kate ezberdinen aurretik, eta ba, batipat, kate hauek, badakiu gizarte mailan ze, salmenta volumen akaparatzen nahi dien danan arten, eta erantzukizun zuzena daukea gure preziotan gertatzen danakin. Eta batipat gaur esnetan, linealetan daukean iteko modukin, balio kate guztie azken batean galtzea kondenatuz, ba, behaiek beste euskalo zenbat referentzitan irabaziko baldin badu ere, horren kate maiai gauluena beti baserritarra da, baserritarrakea, eta ezin bizi bat sortuz, ez? Badakigu urduri daudela beraiek, distribuzioak, zergatik lehen esan duten bezala jakitun dira, gaizki ideala, gure situazioan berri oso ondoak egite, eta orduan, ba, soka tiratuta dakagu, eta ba, nik uste, oen dikane, pixka batian, soka tiran segi beharko deula. Albaldin bada etengabe, berak ez dute etetik nahi, baina guke etengabe eutxi behar dugu. Gure aldarrik epen nagokarrik, dakizuen bezala, o jakingo zuten bezala, ministerioa beak, esan du, indun informe hortan, indun azterketa hortan, gutxineko prezioa baldetan 10 zentimo hilobiara dagola, eta guk momentun hori eskatzen dugu. 10 zentimo igotzea.